begi bakar non zaude, begi bakar oral zaude. Xabi Bandini, Iruñako musikaria. Ingenieritza ikasketak egin eta horretan lanean ere denboran zehar aritu izan den arren, egun musikan guztiz barneratuta dabil, bere pasioetako bat ere badelarik. 2001-etik 2014 pop-rock estiloko kerobia taleko abeslaria izan zen. 2003an Gaztea maketa lehiaketa irabazi zuena eta maketa horrez gain beste 6 disko ere kaleratu zituena. Kerobia, Rose Escargot, Materia organikoa eta gainerakoak, Papera eta kartoia, Ontziak eta Supernova. Suzia balitz bezala. Ondoren Antikontinente taldean aritu zen Alberto Isabarekin batera, eta orain bere bakarkako ibilbidean murgilduta dabil. 2017an Madrilgo bere 29 metro karratuko pisuan tramankuluak jarri, estudioa sortu, eta bere bakarkako lehen laneko abestiak gorpuztu zituen. Gor disketxetik, abestiek argia ikusi behartzutela esan, eta bere etxean grabatu ostean, estudioan masterizatu zituzten. Horrela atera zuen, Begi bakar diskoa, 3 ataletan banatutakoa, pertsonaiaren desagerpen, bidaia eta aurkikuntza. 2019an bere Biba diska kaleratu zuen, Peio Reparazen ekoizpenarekin. Kantek, 80ko hamarkadako doinuak rock sintetikoarenarekin nahasten dituzte gai ezberdinen inguruan hitz eginez. Europa, bizitzeko moduko planetak, Magallanes, adiskidetasuna, bere iesaldian itsasoan hiltzen diren errefuxiatuak eta beste hainbat. Honez guztiaz gain, arte eszenikoen munduan ere barneratu da Xabi. Kukai dantza konpainiaren gauekoak lanean ikusi ahal izan dugu eta ikus dezakegu Arkaitz Minerrekin batera. Eta Alberto Isabarekin Biba, gertutik konfinamenduko bakarrizketak taularatu zuen. Bi musikariek euren etxean konfinamenduan bizitakoa antzerkira ekarriaz. Argi eta proiektatuko itzalen bidez, beraien munduan barneratuko da ikuslea. Etxean sentituz, beraien gandik hurbil. Lan hauen guztien inguruan aritzeko ekarri dugu gurera gaurkoan. Ongi etorri bigarren kafeko kafeutxera, Xabi Bandini. Kaixo, zer moduz? Arratsaldeon, ongi etorri. Lehenengo galdera Xabi nik botatzen dut eta gero Janak heltzen dio elkarrezketari guztiz, baina lehenengo galdera azalekoagatik ez da garrantzia gutxi duena, ze tarte honek kafeutxa izena du, saio honek bigarren kafea eta protagonistoi galdetzen dizuegu ea kafea gustoko duzuen ala ez. Bai, utxa eta gainera azukre gabe. Kafe zale bat! Bai. Ez dizugu kaferik eskeni, baina tira elkarrezketa ostean nahi baduzu, hemen hili kafe goxoa daukagu gure gonbidatuentzat. Bueno, Xabi, aipatu dugu, eta hau arte eszenikoen tartea ere denez, gauekoak ikuskizuna, Kukai konpainiarena, niri gustatuko litzake jakitea, nola iritsi zitzaizun proposamen hau, eta gero beste hainbat galdera ere segurazki botako izkizut. Kontzertu txiki bat genukan leitzan, Alberto eta Bio jo genuena, hola erdi akustiko batean, antxe leitzan, eta aurreko gunean Jon Maiak ditu zidan gauza bat zaukala buruan. Eta zanean, elkartu gaitezen leitzan, eta hola kafe bat hartuko dugu, utxa eta... Azukarri gabekoa. Eta bota zidan hor lehenbiziko harrikada, ez? Buruan zaukala ikuskizun bat egitea, musikarekin, hau eta bestea, nolabait bere esperientzia edo bere bizipenak, nolabait beste bi musikorekin konpartituz, bizilagunak bai ginen, gaueko atmosfera batean, ez? Eta gozak pasako dira. Eta errapatu nion ideia, eta esan nion bai. Eta ez nekien ere nun sartzen nintzen. Eta sartu nintzen ozeano hori, deskubritu nuen, eta izua ere gustatu zait. Eta egon ginen hilabete luzez Mireia Gabilondoren zuzendaritzapean, ez? Gauza gorpuzten, bakoitzak ekartzen zuena, eta Mireiaren begiraekin dena gorpuzten, eta gero beste profesional handiekin ere bai, eta gauekoak atera da, eta nik uste du gainera gauekoak
izan dela niretzako azken urteetako deskubrimendu handinetako bat. Zen eta antzerkia, antzokia, dantza, musika, hori da, ez? Eta hori beti izan dut gogoko. De hecho, ikasi dudan honekin, gertutik ikuskizuna jaiotzen da, ez? Ikasitakoarekin, ez da? Orduan, bueno, esan nahi dut ez da debalde izan, egiten ari gaena, Jon Maiarka eta Hirurok, gauik eta ekipo guztiak noski, bezik eta emankorra izaten ari da. Oso. Begira ze politia eta nik uste dut gauekoak bada Jon Maiaren oso lan pertsonal bat, berak bere 3 koreografo, lan egin duen koreografotako batzuekin, ez? Egindako edo horretan oinarrituan, nola izan da hor barneratzea ze oso berea da. Ez? Eta atmosfera horretan nola egin duzuela, nola izan da sorkuntza lan hori? Lehenik eta behin, hori, argi dago ikusten ari gaena da Jon Maiaren transformazio bat. Neba oso ilunpetatik argirainoko bide hori, ez? Eta bidean zeharkatzen dira, nolabait, zer den euskal gizona, nola den... Ze galdera ona, Bai, eta osnartzeko. Nola ikusten duen gure kosmologian lana, lurra eta airea, eta abarreko luzea bat, ez? Orduan, hori da pixket markoa, eta gure papela zein da, ez? Gu bizilaguna gara, eta Mireillak, Mireia sentsibilitate handiko pertsona bat da, eta gainera oso irekia eta oso erraz sartzen ditu gauzak, ez? Eta kokatzen ditu bere tokian, ez? Orduan, guk ekarri eraman genuena, nik eraman dituena bestiak, eta arkaitzek eraman zituenak ere bai, azkar joan zen kokatzen, nolabait, bideo horri, Jon Maiaren bideo horri, zentzua emateko. Arraroa da esaten, nik hartzut inoiz horrela lan egin, nolabait pildorak hartu eta zentzua eman, nik alderantziz egiten dut guztia, ez? Beti bai Kerobiatik, bai Xabi Bandini bezala, beti historia bat idazten dut. Eta, de hecho, orain bertan, orain historia bat idazten bukatzen nago, urrengo lanerako, ez? Historia bat idatzi eta hortikan jaiotzen da guztia, ez? Pizkatxo bat, intuizioa zegoen Mireillaren buruan, intuizioa eta Jon Maiaren hori buruan, eta gero joan dira gauza gorpuzten, oso berezia. Xabi, gauzat kontatu harri zugu, hemen astetik astera lanean jartzen zaituztegu, lan eskasa izaten da, baina oianak eskatzen dizue urrengo asterako gonbidatuarentzat galdera bat bidaltzea. Eta esaten dizue, urrengo asteko gonbidatu hau da, eta zuek prestatzen duzu galdera bat audioz guri bidaltzeko. Baina, aurreko astean gurekin izan ziren Jagoba Astiazaran txistularia eta Iñar Sastre piano jolea, Arineketan proiektuaren inguruan aritu ziren gurekin, eta eurek ere egin dute euren etxeko lana, eta bidali dute Jagoba Astiazarnek galdera bat zuretzat entzun. Ia ordua galdera. Guri ere dantzalaguntze paperean egotea behin baino gehiagotan tokatu zaigunez, Xabi, zein izan da dantzarekin zure erlazioa gauekoak egiteko aukera etorri arte? Eta tokatu altzaizu inoiz eszenatokian rolak aldatu eta alpargatak jastea. Bale, oso gai mamitsua dago. Aldez aurretik, bira, horla pizket eta jante izango nez, gauzak ulertzeko, Aldez aurretik, erabat profanoa nintzen, euskal dantza eta folklorea, eta erabat profanoa. Eta ez zitzaiako gustatzen baizik, eta beste gabe, beste inkietudu batzen dituen, eta profanoa dio danean, profanoa da. Ez dakit dantza bat zer den, ez dakit identifikatzen dantza bat, bakarrik Agur Jaunak eta besteren bat. Orduan, hau, anekdota politenetako bat, gauekoaken prozesuan, izan zen nola, badago espektakuloaren ikuskizunaren tarte batean, bukaera aldean nolabait folkloreagoa dena, ez? Dantza egiten da, eta bar. Eta nola Mireillaren ideia zen, hiruak dantzan jarri, ez? Eta nola nire inkapazitatea ezin genuela soluzionatu, hau da, dira mugimenduak, hau eta bestea, orduan transformatu zuen nolabait, Jonek eta Arkaitzek klaseak ematen dizkatela, ikuskizunan bertan. Behin hau esan da, nik gainera esan nion Mireillari, Mireilla, ez zaite ideia hona iruditzen, ni hemen egotea erdian, nik kontaz ez dakite zerrez, eta bai, polita geratuko da.
Eta arrazoi zuen da espektakuloaren ikuskizunaren momenturik niretzako divertigarriena. Begira, politia hori ere, Bai, eta gainera hola, onartzea inongo lotxari gabe eta disimulori gabe, ez? Ni profanoa nintzen, eta hemen ez dugu inor engainatuko, ez? Gauzak hola garbi. Bai. Lehen aipatu duzu, ez? Gero gainera, esan diren barkatu mainan. Esaten dizuen bezala nik ezakit identifikatzen abestiak eta bar, ez? Horran nik esaten nion, Arkei, Jon, ensaiatu ezagon orain... Beste hori. No, el tema Masai. Olakora eta bera eta zakiz zer, ez? Eta olako bitxikeriak, ez? Bai. Zein da, el tema Masai zein izango da? Ze dantza izango da, berain? Zortzi, ez azpilauzio dago. Bai, edo bizkin. Ez dut uste hori modutik. Tradizionaleko bigarren abestia. Ondo. Bere set listean alaxe jartzen du. Tradizionaleko bigarrena. Lehen aipatu duzu Xabizu, historia batetik abiatzen zarela. Beti. Eta horrez gain, nola sortzen dituzu letrak? Melodia lehen da bizi gero hitzak, edo akaso batean, modu batean, gero beste batean? Bueno, diska bakoitzak erobiatik, Xabi Gandini, eta orain egiten ari naizenak nire bai, bakoitzak dauka bere prozesu txikia. Baina, dena daukate amankomunean gauza bat. Eta da, ni musikari naizen aldetik, historia kontalari bat naiz. Ez? Horla ikusten dut nire burua. Orduan lehenik eta behin historia bat idazten dut, gero kantuetan bihurtuko dena. Baina, nola bihurtzen da kantuetan? Begi bakar, buruan neukanean adibidez, nolabait tankera bateko produkzioa egin nahi dut, eta tankera bateko musika, eta bar, ez? Batzutan, musika dator hasieran eta beste batzutan letra, eta gehienetan letran zerbait badago, ez? Eta batzutan melodia, ez? Baina adibidez begi bakar kantarekin lehenengo letrak zeuden eta nolabait gitarraren base oso simple batekin, ez? Melodia batzu jaio ziren gero, ez? Ez dakit, baina orain egiten ari naizen lan berrian adibidez, nire imaginarioa eta historia beste kantua da erabatez berdina, ez? Beste historia handi bat da, handian eretzako bentsat, eta trasladatzen da, lehenbiziko musika egin dut, gainera bastante epikoa, bastante zabala eta bar, eta gero hasi naiz testuak idazten, ez? Bai, batzuetan modu batera eta bestetan. Bai, dependiendo zein den historia. Hori da. Lehen aipatu dugu ez, Alberto Isabarekin batera gertutik ere egin duzuela, hor gauekoaren ondorio edo ekarpen esan duzun hori, nola izan da prozesu hori? Konfinamentuan sortu zenuten, jarraipena izango du? Bueno, erreza esaten, konfinamendu garaian denbora genukan, ezta? Eta gogoak ere beti izan dugun bezala gauzak egiteko. Azkenean, ezagutzen gaituen edo nork badaki guk nolabait, ez dakit nola esan. Ez gaela, digamos, klabe komertzialetan oso ondo mugitzen, hau da, beti autogestioarekin egiten dugu lan, gogoa daukagunean proiektu bat egiteko, digamos, ahalik eta politena egin eta bota, ez? Komila hartan pixke kaotikoa gara horretan, ez? Orduan, zentzu gehiagirik gabe, joan nintzen, esan nion Albertori, haizu, Alberto, zatik ez dugu hau eramaten antzerkira, ez? Hola, kontzertu, antzerki, musikatu, nahuzuna, hibrido bat. Eta hau esaten dudanean da, etxean zer egiten dugun, ez? Eta orduan hortikan hasi nintzen, zuzendari bezala, gidoiak egiten, argiztapen gidoiak, dena, ez? Bueno, hori, espektakulo... osua, Orduan, bota ditugu, aurkezpen 2 kontzertu, orain, konfesatzen dut, ez dakagola beste data bat mai gainean, eta gainera ikusiko dugu, ez? Horregatik diot, askotan gure inguruan lan egiten duten jendeak ez dakiela oso ondo zertik egiten ditugun gauzak, ez? Zentzu gabe egiten ditugu... Baina beharretik, ez? Osa, sortzea dator eta atera da, ez? Begira, gure funtzionatzeko modua da gauza polit bat egin nahi dugu, gauza berri batekin hasi nahi dugu, eta egiten dugu. Normalean gainera, errepaso bat egiten badugu, Kerobiatik eta Xabi Gandinerekin, beti, inkluso, esaten dugu, proiektu honek
epe bat dauka, 3 hilabete, edo Supernovaren crowdfundinga egin genuenean, 3 hilabetean eta gau lortzen, eta eta urte baten buruan lan bat duzute, gertutik esan genuen 5 bat saio. Eta zergatik? Eta hau ez da, en plan, ez ventaja, ez gauza hon, ez txar, ez? Baina gure lanei ez diokuelako etekin ekonomiko esaustibo bat ateratzen. Edo atera nahi. Sostengarriak baldin badira gure proiektuak, eta hori da, nolabait, mundu guztiari pagatu. Eta gero urrengo lanarentzako dirutxo bat izan, horrekin aurrera guaz. Eta sortzeko behar horretik, sortzen da baita, komunitate garaiezina, Patreonen. Claro. Askotan esan dudan guztiontan, zentzu guztia dauka esaten baizut, gure proiektuak eta gure gauzak ateratzeko orduan asko oinarritzen garela gure zaleetan. Bai? Ez gure zale, ez dakit nola esan, Instagrameko zaleetan, baizik eta nolabait konexioa daukagun zaleekin, ez? Momentun batean besterik gabe gauza konpartitzeko, momentun batean dirua behar balin badugu, crowdfunding edo daukagun komunitatearekin adibidez, sortutako plataformarekin, hilabetean 2 euro jartzen zituen bakoitzak, eta horrek auspoa eman zigun adibidez, konfinamendu garaian, disko batzuk, bideo batzuk editatzeko. Pagatzeko editatzen zuenari, hori egiteko. Edo lokala pagatzeko. Askotan, badira hor, hainbat eta hainbat gastu egituran daudenak estrukturalak eta ezkara konturatzen. Bai. Orduan, esan edudana da, gure filosofia da isoprezio, beti da mundu guztiari pagatu berdin, gainera demokratikoa izatea, alik eta gainera partizipatuen, ez? Eta hola egitearen zera, desbentaia nola behuzu, da guk ezin dugula nolabait adibidez denda bat ireki. Gure proiektua dira izue, bira, datorrena hau da, laguntza behar dugu, hau saltzeko da hau egiteko, epe bat daukagu. Dirua lortzen badugu, aurrera jarretuko dugu. Eta bestela ez, hau da gure filosofia lehen eta etorriko denarekin. Hortxe aurrerapen bat badago. Sutila, soila, baina badago. Ze sutila nahiz. Aipatu duzu gertutik, konfinamentuan, abiatu zen hortik, beste hainbat kontu editatu dituzuela eta bar. Eta ez dakita besti hau ere, orain entzuten ari garena, uste dut? Etxetik maite zaitu hori ere konfinamentuan sortu zenuen. Eta bideoa ere zuk egina da? Itza polita, Bai. Gure, streaming bitartez jarraitzen gaituztenek, Twitchen, Periscopen, Facebooken edo YouTubeen ikus dezakete. Maite zaitugu esan eta ontatik aterako gara dene mandiguzuna zara ama. Ez da pena edo tristurarik, desesperantzak ez du lekurik, poza dagoen. Etxean maite zaitugu esan, ontatik aterako gara, dene mandiguzuna zara ama. Bueno, hau ez da superprodukzio bat, zergatik? Oso horrazta, esplikatuko dizu. Konfinatuta negoenean, goizan goiz jeiki, ordu prudentziale batean 10 edo inguru, eta kafe batekin, joaten nintzen nire estudiotxora edo nire talikoan, eta, bazten nintzen zehose grabatzen. Eta nolabait, egunean zehar, kantu bat ateratzen zen, adibidez, kantu hau, ez? Eta behin kantua grabatu danean, eta, daukat berdin ahaztuta, ikusten zut ez dagoela ondo
que no suena maravilla, ez? Baina, niri beretzait, etxeko artesanala da, ez? Urrengo gunean jaiki, obra prudentsial batean, 10 demagon. Eta kaferekin, pentsatzen hasten naiz, zer egin dezakedan, ez? Bideo batekin. Kontutan hartu, nik ez dudala inoiz bideo bat egin, inoiz zer grabatu, ez nekiela nola editatzen zen ezerrez, eta bal. Eta orduan egunean zehar, pentsatzen nuen zer egin, eta grabatzen nuen, eta normalean nik asko editatzen nuen, eta oso zaila balen bazen, pues, lagun batek editatzen zuen. Lehen esan izuen, gero, pagatu, ez? Eta listo, ez? Bueno. Eta asuntoa da, niretzako oso polita zen dela etxetik, horrela izen horrekin, etxetik egindako gauzak, ez? Hau, erabat artesanala delako niretzako, eta edozeinek esango du gainera, ez dela kaliadezko gauza bat. Bakituz ez, artesanala da, nik neuk egin nuen, eta zoragarria irutzen zait. Eta holako beste bideo esente daude, badago bat ni hortuan nahi biela adibidez, eta, bueno, bakizute zer den egunero nolabait ilusio pilo batekin jaikitzea. Jakinda, dakazola zerbait egiteko, eta bakizute zer den hori, da, pasada da. Bueno, nire egun batzuk bentsat, hola pasan dituen, bai. Jo, inbidia ematen du, ezta, hola, bai? Postatzen horrekin, gainera jendeak ez duenean hain, bai. Biba diskoaren sinopsi edo, hor informazioan, horrelakoak irakurri ahal izan ditut. Beri jarrera deseroso batetik abesten dugu. Txio soil batez harago begiratu nahi ez duenarentzat. Beti bezala, maitasunari eta itxaropenari dei egiten dieten ereserki txikiak. Ni naiz Magallanes, nik gidatuko zaitu, nik erakutsiko dizuet zer den historia idazteko bidaia, nola aurkitu jakintza eta valentia, nola ustelduko diren gure haragiak, nork jango te du. Ez da helburu finkorik, ni naiz anti-Magallanes, ez dut erantzun noberik, galera hobean bada nora eramango nau nere jakin mina, itxaso ilun hoietan balda monstrurik, eta zeitxura daukan nere ispilua, ausarta izango naiz ta ondo egin dudan bideak esango ta gainditzeko, ta aurreratzeko, ta bizitzeko, ta maitatzeko, ta sumintzeko, ta ondoratzeko, ta pozointzeko, ta zure begiak aurkitzeko, ta bertan gaduna, ta bizitzeko, borrokatzeko, nire espenazten
akaso galderak, abestiak berak erantzun du galdera edo, galderarik ez zegoen horre baieztapen bat zen, eta baina ez dakite, esaldi horren inguruan zerbait nabardurarik egin nahi duen, matizik egin nahi duen Xabi Bandinik. Esana dago, ez da. Egia da, guk gure lema begi bakarrekin izan zen maitasuna eta esperantza, ez? Eta gainera oso sinzeroa, maitasuna eta esperantza iruditzen dela orokorrean motore nagusienak, ez? Beste guztiak entzen baduzu, hola, si quitas la paja esaten den bezala, motorea hori da, ez? Eta gero bibarekin gora bizitza izan da gure lema, ez? Orduan, dena den, hortikan abiatuta, ez? Nire asko interesatzen zait hitz egitea, esperantzari buruz hitz egin behar balin bada, orduan trintxeran dagoen kadaber bati buruz hitz egin. Edo maitasunari buruz hitz egin behar balin bada, orduan pozoinari buruz hitz egin, ez? Hori da, beti, pizket, nire linea, ez? Hitz egiteko moduan. Orduan askotan, garratzak izan daitezke letra, batzutan oso konfusoak izan daitezke, precisamente, da nolabait hitz egiteko ez determinaziotik, hau da, hau horrela da, hau da, orain komila artean edo parentesi artean esaten dut liderak behar ditugu, lider nagusiak esateko zer egin behar den, zer den hona eta zer den txarra, baizik eta bizitza desekilibrio bat da, eta hori onartu eta joan zitez, ez, bidea egiten. Bueno, hortikan. Diskuen soilean beraz maitasuna, itxaropena badago, baina begi bakarretik bibara produkzio aldetik, jazkera aldetik aldean nabarmena da, egia da hor baliabideak lan egiteko modua, etxetik, aipatu ditugu hor elkarlanen izan dituzun artistak eta hirugarrena prestatzen ari zara sormen lan horretan, dagoeneko badakizu ze jantzi eramango duen edo oraindik sortze... Bai, idatzeta dago. Eta... Baina sekretu mortala da. Sekretu mortala da. Den-denak ez dizkigu erakutxiko ba. Batzuetan euskaraz abestu izan duzu, beste batzuetan gazteleraz. Uste dut horrek ere zuretzat zerbait interesgarria dakarrela, ezta? Bi hizkuntzetan, tonu aldaketak, akaso aldatzen da abesti bat euskaraz edo gazteleraz izan, zer esan dezakezu hizkuntzen inguruan? Bai, iruditzen zait interesgarria dela hori. Esan duzuna, modulazioa, tonoa, rekurtsoa da, ez? Euskaraz egin eta batean esaldi bat erdieraz edo egin. Baina esango izu gauza bat. Urte honetan erreflexio bat egin dut. Eta iruditzen izan, egon nintzen pentsatzen, nire musikarekin, nire diodanean, gure musikarekin, gehiago zabaldu edo gehiago iristeko, ez zotezen ideia ona erderaz egin, eta ez? Eta horregon naiz luze pentsatzen, eta iritsi naiz konklusio batera. Eta da, lehenbiziko eta behin, bilatzen duana nire musika bizitza hontan, ez dela exitoa, baizik eta da, ez el reconocimiento tranquilo. Hau da, lana egin, eta utzi, eta nire azkeneko estertoraren aurretik, esaten badiate, haizu lan polita egin zenuen, gurben hor. Orduan, baina nahi dut gauzak aurrera ateratzea, ez? Eta bigarren erreflexioa da, nire hizkuntza euskara da. Erdera ere bai, Osa, castellanoa ere bai, baina euskeraz, gustan ez zait egitea abestiak. Euskaraz egingo ditut. Eta listo, ez dago beste motiborik, ez? Bai. Horrelaren amaizkuntza ere, eta nola sentitzen duen, ez? Barrutik horrela ateratzen zaizu, ez? Xabi, askotan galdetuko zizuen, Bandiniren inguruan, pertsonaia literario ez dakit itxusia, edo kuriosua, edo artista frustratua, antiheroitik edo bazuen, zuri kontrapuntu jo guza ez eskizu, antiak, eta hau ere antiheroia zen, ez? Bai, bere momentuan liburu hori, Jon Fantenen liburu hori, nire eskuartea erori zen, eta, bezakit bat, 20 bat urte izango nituen, eta pizket impresionatu ninduen ere bai, urte horiekin ere bai, Bukowski eta mundu honen gauzak, igual impresionatzen zute pizke gehiago, ez?
Eta iruditu zitzaidan pertsonaje oso deseroso bat, itxusia, eta bueno, besterik gabe ni Xabi Fernandez naiz, ez? Eta orain Fernandezekin nik uste dut artistikoki publikatzen, ez? Orain bandini erabaki nahi. Eta orain bai musiko bezala, bai beste lan batzuetan, eta orokorrean bandini bezala zagotzen zait. Eta orain batean hartu naiz, nik neure buruari zenbat jarri niola, ez? Orduan hori posible da egitea. Begira. Eta polita. Bai. Dena prestao agurra zalantza. Eta egia nabeak piztu dira. Leku bat omen zuen mundu horretan joan beharra dauka. Maite zaitut eta dena esana dago, banoa lasai. Urrengo supernova baten partikulak izango gara. Eliarea ginen, goruntze estratosferara, airak dautik intuen. Edo airea ginen, area dozen planetara, bidelik genuen. Arte eszenikoetatik abiatu gara eta arte eszenikoen tartean ari gara eta entzuten ari ginen eta ikusten zalantza eta egiaren birjaiotze hau. Badu, batez ere bideoan ikusten badu arte eszenikoen kutsua hor, Xabi. Badago azken hilabetetan gertatzen ari zen horren zerbait edo lehenagotik ere egon ziteken buruan. Denak zer ikusi daukagu guztiarekin. Eta hemen oso polita izan da, zalantzata Maialenekin, txika sobresaltorekin egitearen proiektu hau, edo lan hau, ez? Oso polita lantalde eder batekin egin dugulako lan, era oso partizipatiboan, ez? Eta orduan, hola egitearen ideia etzen nerea izan, eta beste pertsona batena, ez? Leirerena, eta Inigoerena, eta abar, eta nolabait, forma hartu zuen, guztion artean egindakoarekin, ez? Zuzendaritza batekin, nik eraman nuen eta guzti hori, baina oso kasualitatezko gauzat izan da. Porque aste hori grabatu baino, astelen bete lehenago, etxegon ezarrez. Dena zegoen airean. Eta, aste batean, joazen pum, dena gorpuzten, egin genuen, eta jazta, ez? Bideoklipa grabatu genuen egun berdinean bertan, goizean grabatu genituen Maialenek eta Biok ahotsak. Eta orduan, oso esperientza polita izan da, hola egiteko, lan egiteko modu ere, bai. Emaitzan ikuste zora garria dela. Garria. Bai. Nik uste dut goizero horrekin esnatzen naizela azken aldian. Bai. Hor, kanta hontan lagundu dit, soketara eramaten. Konponketak ere. Gorka Pastorrek. Eta gero bideokliparen zuzendaria izan da Inigo Txalesker. Gurekin ere aurreko lanetan egon da, proiekzioak egiten, eta beste gauzak, eta ez. Eta gero Leire, eta Andoni, makillajean, eta, jende asko, berdian. Behin baino gehiagotan aipatu duzu parte hartzearen edo taldearen garrantzia. Guri dutzi zaigu importantea lehenik eta ben talde bezala lan egitea, ez? Ez da esateko forma bat, edo ez da ondo geratzeko forma bat, bezik eta lan egiteko forma bat. Eta horrek esan nahi du lan batetan guztien parte dagoela, hau da, beraien maestria
ekartzen dutela, zu zuzendari bezala, ez, ni zuzendari bezala, onartzen dudala bereen maestria, eta era humilde batean, ez? Zen, eta lanari ondo etortzaio, eta horrek esan nahi du, gero, lanari buruz hitz egiten duzunean, guztiei buruz hitz egin behar dela, ez? Ez da kasu berdina, artista askok ez dute horrela erabakitzen. Da, beraiek, ez? Eta komunikazio forma bat da, eta baina guri horrela tartzen zego egitea, ez? Eta askotan komunikatiboki ez da hoberena, Zen, eta guk asko nahazten dugu mundua, Aizten asko beti daude erdian, beti gauza ezberdinekin. Erroan komunikatiboki ez da erreza, isladatzen guk egiten duguna, modu batean, bestean eta bar. Baina, hala da. Bueno, lehen esan duzu ez, arnaz luzeko errekonozimendua zela bilatzen zeunen hori, eta gauzak, gauzak lasai eta arnaz luzean iritsiko dira. Guk ere ezkenuen hau behartu nahi, baina Xabik esan zuen gitarra eramango dut, eta asko, ez, baina kantutxo bat eskatu nahi genion, eta uste dut elkarrezketa hau izteko edarra izango dela bera gitarran entzutea. Hori bai, 3. disko hori martxan denean, hemen egiten dugu asteazkenetan tarte bat, elkarrezketa akustikoekin eta beste modu batera. Hortara ere gonbiatuko zaitugu eta ea ze jasotzen dugu erantzun. Bai. Baina bidean gaur agurtzeko kantutxorrekin konformatuko gara eta eskertuta gaude gainera, gustora entzungo dugu. Mila esker, Xabi, gurera etortzeagatik. Eta orain, kantu eta gero, zindagizu jarriko dizugula. Mila esker, badoa Xabi Bandini gure set akustikora bidean, eta bertan haren kantuarekin agurtuko du, ez bakarrik elkarrizketa, gaurko saioa ere, Oiana. Bai, datorren astean berriz ere hemen izango naiz. Datorren ostegunera arte. Oiuri, zure handi bihar arte. Bihar ostirala. Tira, hortxe dugu, nahi duzunean, Xabi, aurrera. Aterik ireki bomba eztan da batek zure gorputza uskorra txikitu dezake eta ateratzen da barrura eta nondik ateratzen da barrura eta nondik ateratzen da barrura eta nondik irtetzen da gara desagergarri ta denak aten atzean desagertuko gara belarriak eta nondik ateratzen da barrura eta nondik ateratzen da barrura eta nondik ateratzen da barrura eta nondik irtetzen da. Xabi Bandini, bigarren kafean, bihar arte guztioi. Keep calm and bigarren kafea.